Ariketa honetan, irudian agertuko den poligoloaren izena, bere hainbat ezaugarri aldeak erradio apotema, erpina eta angeluak zein diren adierazi, eta perimetroa kalkulatu beharko dira. Poligone honek 6 alde ditu. Beraz, hexagono bat da. Aldeak erpin batetik bestera doan alde bakoitza da. Erradioa poligonaren zentrotik erpin batera doan zuzenkia da. Apotema poligonaren zentrotik alde baten erdira paralelo doan, perpendikular doan zuzena da. Erpinak aldeetako bakoitza beste batekin elkartzen den puntua da. Beste irudi batean argiago izateko, angeluak bi alde eta erpinak sortzen duten zabalera dira. Ikusten den bezala, 6 alde izateaz gain, 6 erpin, eta 6 angelu ere baditu hexagonoak. Perimetroa alde guztien batura izango da. Irudian berdez agertu diren alde guztiak batu beharko dira balioa kalkulatzeko. Edo beste modu batean adierazita, 6 bider alea.